Volkswagenen motor iruzurtiren kasua bukatu zela ustaltzen duten? Bada, ez. Ez, eta ez da aldi luze batean bukatuko. Alemaniako justizia oraindik ikertzen ari delako norrote den erantzulea. Nork agindu zuen Volkswagen taldeko diesel auto askoren gas isurketen benetako kopurua ezkutatzea, software berezi baten bidez. Arduradun horietako bat Rupert Stalder izan daiteke, Audi markako arduraduna azken 11 urteetan. Astelenean atxilotu zuten, Bavariako fiskaltzaren aginduz, iruzurari buruzko informazioa ezkutatzeko moduan zegoelakoan. Behin-behinean ordezkatu dute. Volkswagenek aitortu du 11 milioitik gora direla trukatutako motorrak. Kopurua handia da, taldeak urte batean munduan saltzen dituenak gutxi gora bera. Eta handia da ere, eskandaluak Alemaniako multinazionalari jada eragin dion kostua. 22.000 milioi eurotik gorakoa. Baina bere lehiakide gehienak onduratuko zituzkeen auziak ez du Volkswagen zulora eraman. Kontrakoa ere esan daiteke, duela 3 urte kasua azaletu zenean, baino indartxoa dago. Inoiz baino auto gehiago saltzen ditu, enpresa errentagarriagoa da, eta buru belarri sartu da auto elektrikoen lehian. Eskandaluaren benetako galtzailea diesela izan da. Zikin ospea irabazi du eta erosle askok bizkarra eman diote. Aurten 117 jaitsi dira haren salmentak.